ezin dugu ahaztu gaur Euskal Herriak, gaur berriro ere, garai zail bat bizi duela, gaur bertan, segurazki berriro ere ilegalizazio baten berri izango dugu, eta berriro ere sartuak ikusiko gara hemendik eta hauteskundeak bitartean, hemendik eta martxoak bata bitartean, betiko zurrunbiloan. Eta argi esan behar da, gizarte sektore batek ez du ordezkaritza izango, horrela bada, baina beste guztiok ere jasan eta pairatu beharko dugu normalizatua esten kanpaina bat. Eta beraz, hori ere esan behar delako indarrak hartu eta aurrera. Eta aurrera zergatik, ze azken batean Euskal Herria gero eta bi presioen artean gero eta harrapatuago dago. Eta batetik, bestetik ilegalizazioa, bestetik bide penalak, pertsonak, talde politikoetakoak izate hutsagatik kartzelera eramaten ditun presioa. Gero eta zurrunbilo handiagoa, gero eta harrapatuago. Eta hortik ateratzen asmatu behar dugu. Eta Aralarren bidea da hortik ateratzeko biderik eraginkorrena. Eraginkorrena zergaitik. Bakoitzak besteari eskatzeari utzita, bakoitzak bere eremuan, eta guk ezker abertzalean, bidea ireki behar dugulako. Eta hori da, behin eta berriz esan behar duguna, guk gure eremuan badakigu zer egin behar den, inork nahi ez duen zurrunbilo horretan ez jarraitzeko. Eta beti beraz, bestei begira egon beharrean, eskatzen duguna da gogoeta eta ausardia, Mikelek esan du bezala, ausardia gure artean ere, badakigun bidea zein den bide hori hartzeko. Aralarrek hartu du eta tinkotasun osoz jarraitu egingo dugu. Batzuei gustatu baitzarren jarraituko dugu. Herri honek ezkerreko alternatiba merezi duelako, sinisten dugulako eta gainera posible dela erakusten ari garelako. Ze aldaketa hitz egiten da asko, azken aldian. Azken asteetako esaldia da. Esaldia, modako esaldia, denek errepikatzen duten aldaketa. Eta bai, aldaketa behar dugu herri honetan aspertuta gaudelako, nekatuta, betiko politika egiteaz. Txiringitoa beraiena balitz bezala erabiltzeaz. Eta zer esanik ez, iruzur kontuak, iruzur fiskalaz hitz egin digute kasualitatea, kanpaina aurrean, eako ez dakit, orain bapatean diskurrituko baldute bezala, hainbeste urte gobernuan egon eta gero, ustelkeria, arrazoi asko dauzkagu aldaketa aldarrikatzeko, asko. Baina nik gaurkoan aldaketarako bereziki arrazoi nagusi bat azpimarratu nahi dut. Aldaketa behar dugu, krisi egoera honetan, ezinbestekoa delako ezkerra indartzea. Krisiaren aurrean ezker sendo bat behar dugu. Halabeharrez. Hoy más que nunca es necesario un cambio a la izquierda porque es necesario una izquierda fuerte, potente en el Parlamento, que sea la voz de los trabajadores y las trabajadoras. No se puede afrontar una crisis como la que tenemos sin izquierda, sin una izquierda potente, libre, sin ataduras de ningún tipo, que también hemos conocido otro tipo de izquierdas que por otras facturas a pagar se han tenido que callar. Aralar es la izquierda sin ataduras y va a seguir siendo la izquierda sin ataduras en el Parlamento Vasco. Y para eso necesitamos fortalecer Aralar. Ezinbestekoa delako langileen eskubideak defendituko dituen ezkerra. Langileekin adostu gabeko ererik onartuko ez duen ezkerra. Lan baldintza prekarioen aurrean aurrez aurre izango den ezkerra. Gazteen egorari erantzun zehatzak eskainiko dizkiona. Azken batean, langileen ahotsa eraman nahi dugu. Hori da nahi duguna, eta hori da lortu behar duguna. Langileen ahotsa izatea legebiltzarrean. Ze bestela, betiko arazoa aurrez jartzen badugu, beti arazo nazionala aurrean jarriz, ezker abertzaleak gehiagitan, ezker abertzale tradizionala deitzen den horrek, gehiagitan utzi du, bigarren planoan gai hau. Eta guk lehentasun osoa emango diogu. Eman izan diogu eta aurrerantzean ere eman behar diogu. Eta ezinbestekoa delako, inbertsio publikoak lanpostu berrietara bideratzea, alor sozialera, eta ez beti bezala azpiegituretako betiko enpresei dirua ematea. Lanpostuak sortu, bai, inbertsio publikoarekin lanpostuak sortu, bai, baina non?
betiko azpiegitura enpresetan, ez Jaun Andreok. Beste bide batzu badaude, erakusten ari dira Europako beste herrialde batzutan, baita gobernu eskuindarrek ere, eta guk ere hemen lanpostuak sortu bai, baina alor sozialean, hori da gure aldarria. Eta hau esan da, argi gera dadila, alderdi sozialista dela aldaketa bakarra, dioten horiei esan behar diogu, ez Jaun Andreok, ez da horrela, ez pentsa inondik inora horren aurrean isilik geratuko garenik, eskua gurutzatuta geratuko garenik, ez Jaun Andreok. Herri honek behar duen aldaketa, abertzalegoaren baitan eskerrera egitea da. Hori da herri honek behar duen aldaketa. Eta horretan saiatuko gara tinko eta aurrera egingo dugu. Ez dugu behar alternatiba estatala. Ez dugu behar. Eta gainera, hori ere garbi esan behar da, alderdi sozialistak, alor ekonomiko sozialean, ez du alternatiba representatzen. Ez du ezer desberdinik egin. Ez du ezer desberdinik egin, azkenengo 4 urteetan, hirukoarekin aurrekontu guztiak paktatu dituenean, eta politika sozial eta ekonomiko guztia paktatu duenean. Beraz, alor sozioekonomikoan jarraikortasuna izango litzateke. Eta gainera, bakea eta normalizazio kontuetan atzera pauso ikaragarria, onartezina. Eta orduan, esan behar duguna, inoiz baino indar gehiagokin da, benetako aldaketa etorriko da, ezkerrekoa eta abertzalea den indarra indartzetik, Aralar indartzetik. Necesitamos el cambio, sí, pero el cambio hacia la izquierda dentro del espacio abertzale. No una alternativa estatal, una alternancia estatal que siga haciendo la misma política económica, la misma política social y suponga además un retroceso en política de paz y normalización. El cambio que necesita este país vendrá del impulso de la izquierda abertzale política, del impulso de Aralar. ¿Y por qué decimos esto? Barkatu. Martxoaren batetik aurrera, ez du inork, naiz eta bestelakoak esan, ez du inork gehiengo absoluturik izango. Eta beraz, gobernatzeko ezinbestean akordioak bilatu beharko dituzten. Eta hain zuzen akordioak bilatu behar dituzten egoera horretan, Aralarrek lortzen duen pisuaren araberako izango da aldaketa. Hori garbi uki behar dugu. Eta hori da zabaldu behar dugun mezua. Danik esaten zuen lehen, zabaldu Aralarren mezua. Aralar da inoiz baino botu eraginkorrago ezker ikuspegiti begiratuta. Zergaitik beharrezko izango dutelako akordioetara heltzera eta guk pisu gehiago baldin badugu, orduan eta eragin gehiago ezkerretik. Asko garelako, batzuk nahiko luketena baino gehiago, asko garelako. Gero eta gehiago herri honetan, etaren zain egoteko prestez gaudenak, ezkerreko alternatiba abertzale sendoa errealitate bihurtzeko. Gora ezker abertzale berria! Gora Aralar! Jendeak ere gehienetan ez diogula ikaragarrizko garrantzia eman, baina ez da ere ezereza. Ikurrak badute beren garrantzia, badute. Badute eta ez dezagun guk ere duten balioa kendu. Espainiarrak ikusi zelako garrantzia ematen ari zaizkien eta nola ari diren gure etxe guztietan sartzen. Eta Eusko Legebiltzarrean lehendakariak bandera espainola jarri digun honetan, eztabaidatu ere egin gabe, eta Gipuzkoako Batzar Nagusiek Aralarren proposamena baztertu eta bandera espainola gurea ez dela adierazteko, kemenik ere erakutsi ez duten honetan, Aralarkook sendo eta tinko esan behar dugu inposizionen aurrean, gureak Ikurrina eta Nafarroako kateak, ez besterik. Gora Euskal Herria askatuta!